liburu eta diskoen ekosistema aberatsa da oso. Durangoko erreserba natural honetan fauna ikaragarria aurkituko dugu. Etorri gurekin. Bateri jolea naia falta zaigu gaur. Bai, beste trio batean dabil. Oso gogoko ditu trioak eta bereziki txiribiton gustatzen zaio, ze normalean ez du hitz egiten. Orduan, alare hitz egiten ez dutenak etzian basu jotzaileak. Joni horregatik fitxa du enun taldeako, Behar genuen txofer bat. Alare noizbait esan diate Gipuzkoako bajista honena izan naizela. Beste batxu jole batego. Zuk ba moen daukazu Joseba Sarrionandiaren telefonoa? Badaukat, baina saltzen dut. Hipoteka kenduko lidake norbaitek telefonaren truke? Uste dut Josu Ion izeneko gizon bat preste egongo litzakela. Venga, ba, nik hipoteka sinatzen duenean kendu didala, nik emango dio telefonoa. Oso ondo. Alberto, zu aditua zara eta mesedez, esango diazu benetakoa ote den kalean aurkitu dudan ostrak hau? Buelta eman barko nioke, baina nire ustez benetako ostraka faltsua da. Bueno, hemen gaude Gazte Sorkuntzaren atarien estanean eta bueno, ikusten dugu dekorazioa ere jende benetan gaztea daukazuela hor. Gaztetasunarena ez da adin kontua, ez? Ez da adin kontua, ez beti gazte pentsatzen bu gazte izango eta dekorazioa berrixa, eh? Ja, ze Oteizak 15 urte balitu bezala. Behar bada, esaten da, ez? Bigarren aurtzaro hori sartze ganean eta izalik. Betidanik eduki dugun zalantza handi bat, Ricardo. Letraz letra nola idatzi bada lehen bai lehen? Lehen bai... Orain, nola euskara batuan? Lehen bait lehen, lehenengo atxea darama eta bigarrena teh erori egiten da. Lortu duzue? Zorionak. Ibaiak orain atxe du edo ez du atxerik? Ez, Euskal Herrian atxismoaren kontuaz. Atxearen moda, atxismoa. Ura bai, behatxerik ez. Ez dut biperrik ulertu, eskerrik asko, Ricardo. Ezue, barkatu, behidan nago eta hau eroskiko estan izateko jogurrak nun daude? Ba, ez dakiten. Bila ibili naiz, baina ez dut aurkitu Manexok U behar bezala ahoskatzeko gidaliburua. Behar dizi, oio ipurdia egin halbezan juntza eta Manexik uziek ez dute dohain hoi oio ipurdian egiteko. U. Manexik uste dute U dela, baina ez da hain simplea egaren. U eta Ön artin eta ezin komprenituzko gaizabat Manexa harrun bat entako ez dute gaiten zu hala Manexa harrunta zela. Zema txirula aldi berean ahoan sartzeko gaizara? Eta erraiten deita ama guiak eta beti aho handian izala, baina ez aski handi zazpi txirulan ezartzeko ahoan, baina beti handitu onduan espero dut iritsiko nintzala. Hemen gure onduan daude amaren alabak taldearen zati bat. Kaixo, neskak? Ia, ni hasi eta zuek segi bai. Lara, lara, la, lara, lara, la. Lara, lara, la, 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 la. Euskal Herrian Euskaraz. Oye, perdona, en todos los stands que hemos estado hemos visto que tienen todos algo en castellano. ¿Vosotros por qué no tenéis nada? Que esas mori, que es intenciñori, que es ser. ¿Pero eso no es ir contra el progreso? ¿Ulerte oso a la euskaraz? Bueno, va, por chubet. Ah, bueno, es que erderaz ikusi ditut eta orduan euskaraz galdetzen manazu naixuna erantzungo zut. Hemen dik aurrera, ala ingo dut. Hemen gaude eta postutzen naiz Berriako Joan Mari Larrarterekin. Kaixo, Joan Mari. Garratxalde hor. Aizu, zuek etengabe dirua askatu eta askatu aizarete, eta gainera hemen ere saltzen, zer montre dau? Etorkizuna oso zaila dago ez baldin bat eskatzen. Eta zoritxarrez, bueno, garai bateko frailen pare edo jarri beharko dugu, eta atari guztietan eskatu. Aizu, barkatu galdera bat, hau debalde da. Bai, debalde da. Unai, bai, hartu. Pasaia blues, beluna jazz, twist, ja, euskal literaturari bossa nova besterik etzaio falta. Bueno, horbaitek zu baino gaiztoago jarrita porrusalda aipatu zidan,
Nahiko uste dute zuke beste elegantzia batekin egin duzula galdera. Beraz, iruzur egin diezu irakurlei. Meloia ireki gabe eman nahi izan diet. Eta 400 eta piko orrialde irakurriko dituen gizasemerik edo emakumerik ba ote da Euskal Herrian. Kontu biaia... Eta Durangoko azokan egonda ezin gelditu argiaren estanetik pasagabe. Gurekin daukagu Bego Zuza eta Begok azalduko digu nolatan jarri diogun gure aldizkari maiteari hain prezio erotikoa. Ba, Bila eta bila aritu gara eta munduko gauzari zailena da azoka honetan elkarren estana aurkitzea. Ba ez dakit nondagoen, baina hemendi begiratuta ez dugu ikusten. Ez dago aurten zer, estan gutxiago jarri dituzu elkarrekoek. Disimulatu ditugu, kamuflatu. Eskutuan, bai, azpikerian. Gutxi gora bera. Zer daukazue gordetzeko? Liburuak eta diskoak. Eta erakusteko? Ba, dirua batez ere. Eta hemen euskal musikaren leiendetako bat, Maixa, urrengo diskoa noizko? Ba, Maixa hori galdetu. Ez erazu! Eten! Anton, kando se xoja a pelota aquí? Se seguirá jugando a pelota, ¿no? Supongo. ¿Todos los vascos somos galegos o todos los galegos son vascos? ¿Cómo es eso? Que nadie tiene la culpa de ser de donde es, por eso nos toca ser diferentes. Eta honela amaitzen da, beranduko azokaz Durango egik egindako. Agur!